Txapelua! Hauetak itxu egone? Txapelua! Torren urtean, ikasi. Torren urtean. Txapelua Barruan beste borobil bat egingo dugu. Barruan beste borobil bat egingo. Bale, ja.
cambio de pareja, ¿eh? Abestiak dira goxoa, sentimentu zorritua, azten ditu arazoak, da krimenak, altxamoduak, zindagizu. Badakizu ezin egabesten zuena. Luis Mariano, Irungoa zan. Garrantzitsuena hori da, Guadalupeko alergenia, Magalen babestutu, txismenak. Cambio de pareja. Neskatxotan bere, Politxo baitare, Zerraien balore, Maitatzeko, Mexiko. Eskuele gora. Cambio de pareja. Argietako gore, Gaiterra baitare, Zerraien balore, Iresteko. Beitesta eta parrandaz, Aldin bazaritza goxe, Naikoakan eta eganda, Lurrean etzanda. Neskatxotan bere, Politxen baitare, Zerraien balore, Maitatzeko. México, México. Aguanta, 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 aguanta. Argietako gore, ederra baitare, zuen zalandare, iresteko. México, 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 México. Eta tartetxo honi bukaera emango diogu, bai, bai. Edo ez, emango diogu edo ez. Bueno, venga, ba, jarri binaka berriro, venga. Baina hemen erdian, jarri binaka. Hori da. Ba, pareja aldaketa ingo ez, bale? Hori. Tirando llora, Zeinek abestuko du nerekin. Venga, bai, horri, ba. Nos echaba a plaza, Marina